Orain, lasaituko zaitun ariketa egiteko prestatuko zara. Eseri eroso aulki batean, bizkarra zuzen eta oinak lurrean gurutzatu gabe. Utzi eskuak izterren gainean. Hartu arna sakon bat eta bota airea poliki-poliki. Berriro, hartu arna sakon bat eta botatzerakoan, lasaitu zure gorputza. Beste behin, hartu ahal duzun arnasik sakonena eta bota ahal duzun polikien. Orain, jarri zure arreta buruan. Konturatu zenbat pentsamendu pasatzen zaizkizun burutik. Soinu bat dela, gorputzean sensazio bat dela, lehenago gertatu zaizun gauzaren bat agian, edo gero egin behar duzun zerbait. Imaginatu egan egiten duen tximeleta bat duzula buruan. Begiratu zein kolorekoa den. Tximeletaren antzera, pentsamenduak ere mugitzen dira alde batetik bestera. Orain imaginatu tximeleta zure burutik eta eztarritik behera jaisten dela. Bular aldetik pasa eta sabelaren gainean gelditzen da. Tximeleta geldi-geldiri gelditu da sabelean. Bere hegoak elkartu eta geldi-geldi dagoelarik, zure arnasari begira dago. Zuk arnasa hartzen duzunean, zure sabela puztu egiten da, puztuki bat izango balitz bezala. Eta arnasa botatzerakoan, sabela hustu egiten zaizu, barruraka sartuz. Sentitu zure sabelaren mugimendua arnasarekin. Konturatu sabelean ez dagoela pentsamendurik, arnasa soilik. Zure arreta bertara doan bakoitzean, lasai sentituko zera. Ez du inporta pentsamenduak agertzen zaizkizun buruan. Konturatu bezain laster, itzuli sabelera eta begiratu tximeleta. Geldirik. Arnasarekin gertatzen den mugimenduaz gozatzen. Orain poliki-poliki, zure oinak eta eskuak mugituko dituzu. Arna sakona hartu, eta botatzerakoan begiak ireki eta edozein gauza gustura egiteko prest egongo zera.